Esango nuke Divo, talde Akron, Ohio, Amerikanuak, hori Moonlet, pizkat gaude prestatzen repertorio bat talde honen buruz, nahiko azken aldian entzuten nahi naiz atope eta benetan ezako New Wave hola musika estiluan referentzia bat dira. Esango nuke bertako talde bat, Jupiter John eta Metaforak Reba egin zeben. Niretzako da amenindako disko bat, kedaka elemento pilo ezberdinak, pizkat ni estilo hortakoa naiz, atmosfera ezberdinak, instrumentazioa, dana bikaina, letrak, aida eta basi kantatzen, niretzako ikarria. Disko hori benetan rekomendatzen dut disko hori. Kantu bat esango nuke Marquee Moon. Marquee Moon oin Tom Verlaine hildala eta benetan niretzako New Yorkeko movida hori, CBGB, Talking Heads, Television, Ramones, hori dana, oso influenzia handia izan dira eta Marquee Moon niretzako da kantu erraldoia bat, dauka gustatzen jatadan musikian dana, ez dauka konfliktua, gitarretan, desarrollua, baina ez aspertzen, zoarria, ez? Erdoiarena, tristesiarekin batera, ziutaten honen soinekua udazkenean lanborra da. Hau da, Atxaga, Ruper, Etiopia, Hautzidan fora, niretzako imagina horrek, zela Ruperrek hartzen ditun Atxagaren saldixak, olerkiak eta zela musikatzen ditut niretzako oso magikoa. Izango da gitarrista bat, asko gutau betidanik, asko gustau jatana da Robert Fripp, gitar jolia, beti bilatzen beste modu batzuek gitarran eta bai bere lanian, King Crimsonen, bai Bowiekin edo, oso famosua dira kantuak egin zituen beste batzuekin, da, ez da zera etxikan, porque oso tipo ingeniosua da, ez? Eta gero gustauko litzaitak ere aipatzea hemen inguruan dakagu bi gitarrista ere bai, bat Arturo Ibáñez, niretzako maisua izan dana, ez? Txikitatik, ikusten jotzen da ez bakarrikan punk rocka, baita ere rockabilly edo, da, niretzako maisua da, ez? Eta gero esango nuke ere Joseba Irazoki dala gaur egun hemen Euskal Herrian dakagun benetan gitarrista bat, bilatu du bere soinu bat, eta gaina jotzen du jende ezberdinekin eta beti ematen dio bere ikutua, eta hori benetan lortzia oso zaila da, ez? Meritu handiko asuntua da. Nik esango nuke hemen Mendaron dakagu Gara Rock Festivala eta gu Maraka Diablo jo izan dugu hor, Moonlet ere bai. Niretzako, igual porque Mendarotarra naizela, baina da oso leku berezia eta uste dut etorri diren talde guztiak ere hartu dute espiritu hori, leku magikoa da eta konbidatzen dut jendea ere aurten ere etortzea. Aurten irailak 23an izango da. Ni hemen normalian juten gera edo dakago hemen bi leku oso bereziak, badala Elgoibako sotoa eta bestia da Azkoitziko Mateizio. Egon zeratenok badakizute, zerako sarma dakez, ze ondo, ze gustokin ditzen dabe gauzak eta igertzen da. Aipatuko nuke ere, askotan jo izan dut beste bi leku, badala Mogambo Trintxerpen eta bestia da Bermeoko La Capilla. Niretzako bi lekuk askotan naiz bai jotzera, bai ikustera gauzak eta beti pasautet narices, ez? Ikaslia nintzen Donostin, justo Donostira juntzen nian, han estudiatzera eta
justo La Perrera desegin nintzen, da Nuevo Catecismo Katoliko ikusi gendun Antiguoko gaztetxean, ez? Eta zan gaztetxe bat oso denbora gutxitan egon zala, baina horre batzuek bildu ginen, eta akoratzen naiz igande atzalde batian, zela katezismo ikusi gendun, ja bagekigun zehozek berezi esan behar zala, porque hori La Perrerako asunto hori gekagun atzetikan, baina benetan izan zan zozego dar bat sortu zanan, benetan hortikan atera ginen, esaten, hoen biak dugu, eta talde bat sortu biak dugu, eta benetan izan zen un katalizador, Horrek pentsatzen eta izan behar da, disko bat de Judas Priest, Ram It Down, que ez da oso ona, baina klasian itzen gendun fanzin bat, eta nire erosi behar neman disko bat, eta bueno, beti lagunak usten diskoak, eta nire erosiko dut, Judasen urrek bat. Batzuet daude hor, erosi nun, Arat, Ibai Gortzaen proiektu berria, que asko gustatu zait. Joseba Tapetiren azkenengoa ere, bonberenean, 16 Erobomb, Zoharria, Willis Drummond, diskoa da erostidet, eta bueno, eta nire laguna makalak bilduzun kabetegiak ere elkarren. Disko beretan entzutekoa. Ha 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 ha!